Nik uste pandemia bezalako egoera batek jarri gaitula aurrian, guk ere badakaula epeo bat eta bitartean hori disfrutatu behar dula. Eta heriotzari aurrez aurre begiratzeko ausardia pixka bat behar da. Normalizatu egin behar dugu? Bergenuke, gertatzena, prozesu bada, prozesu pertsonala, gizarte prozesu bat, kulturala, eta orduan, nik uste dana jun behar deula elkarrekin bide bat einez. Aipatu duzu, medikuntzak aurrera egin duen hein honetan bizitzari sekulako atxikimendua, bizitza heldu egin nahi dugu, ez dugu hemendik joan nahi, baina horrekin batera heriotzaren beldurra ere, heriotzari beldurra areagotu egin da? Nik uste ingehala urte askotan naturakin deskonektatu. Nik goatzen naiz lehen garai baten baserritan da, heriotzaren kontaktua oso maizaken, eta ja onartu bezala zaken, ez dakit, integratu. Uste urte batzutan hor deskonektatzen gehala, iritze zaigula bestentzako dela, niretzako ez, o dala edanen aurrea guazenean, eta kontuatze geha, ala ez dala, eta orduan, zenbat eta gai bat jorratu bai individualki edo bai gizartean edo talde komunitatean, iritze zaitazkenen gai hori normalizatzen jungo gala, zenbat eta gehiago itzein, ez zaigulako hain arraru egingo. Eta nola bideratzen duzu ez hain bizi elkartean heriotzaren gaia? Iten dena da, aurrena ikusi deitzen pertsona horrek ze bihar ditu. Batzuk familikok dira, batzuk gaixoak dira, orduan pertsona bakoitzak berditu nola baite demanda desberdin badaka. Orduan, demanda hori ikuste dugu guk elkarten dazkaun pertsonak erantzutia badakaun, eta ezin balin bada egiten duguna da nola baite deribatu beste elkartekin lan baite dulako, edo beste instituziotara, eta nola baite bakoitzak berdun bihar hori horren erantzun bat eman, baina deitzeuelako jendeak ez beti berdineako. Batzuk adibidez lege aldetik nahi du zerbait, beste batzuk gehiago zerbait zago da fizikuo, beste batzuk igual berdue bide laguntza emozionalo espirituala, horren zateatzea guztartzen bakoitzak bihar dunan arabera. Heriotzarako prestaketa, laguntza eta dolua izeneko programa bat badukazu, zertan datza programa hau? Horren egiten dena da, bakoitza gure heriotza propioakin konfrontatu. Beti, nik entzun honen salio eta asko gustatzen zaitena da, inoiz ezin dezula beste bat lagundu, zu junetzean puntu hortaraino. Zuk inestezun bide bat, zaila da beste bat horrea ematia. Orduan, formazio betan aurren egiten duna da, nola baite gestionatu guri muitze zaizkigun gauzatxo horiek, eta batzuk erabakitzeue behin prozesu pertsonal hori da gero, beste batzuk bide laguntza eskintzia, beste batzuk etortzeia bide laguntzein nahian, baina kontuatzea handikan behaiek bide prozesu hori integratu gabe dakela, eta orduan hangoz ez da dola prestatuta handikan beste bat eramateko eskutikan. Orduan, bakoitza hori, baina nahi gustatzen zaitezatia guzti hau asteala aurrena prozesu pertsonal batetikan. Eta zer sentitzen du bere heriotza prestatzen ari den pertsonak? Ganetik, beldurra zieran, beldur hori itezuna da lanketa baten, azkenen beldurra balimado, beldurra ezin diozu beste erabatea behitu ezin diozuela. Atzea buelta ikan eman, eta horren esatezu, hau da gertatuko dana, beldurra dakat, eta nola baite konfrontatu itezu beldur hori. Eta horren hortikan aurrea zua zela, pixkanaka kontuatzea, itzeitia edo lanketa itea horrekin, nola baite zerbait askatzen bezala jutea labarrunian, eta iristezea prozesu eta beste lasaitasun batetik. Nik ez dakit guztiz beldurra jutia da hon. Nik 78 bide laguntza inditut, eta guztiz ez dakit, zingo nuke ezan. Baina bai nola baite bidea goxatzeala eta pertsona horrekin duen lanketaren ondorioz, nola baite eskuleku batzu badazkala eta horren hildotik errexago dela. Bai bea eta bai familia pixkat nola baite gestionatzea. Zubi lan hori iti askotan, hori izatea eta lan gehien askotan. Zuk ere prestatu duzu zure burua, zuk ere begiratu diozu zure heriotzari. Bai, eta gaina, 78. eraite izan zen azaruan, eta praktikarrak inditut, eta hor ikustea benetan
gai hontaz hitz egite deunetan teorizatze deun zerbait, edo barneratuta dakaun zerbait zeatikan, eriotzan gauz bat gertatzea, erreala ez dan hori ezin dezu eutzi. Orduan hor moitzeia, porque ja nola baite personalidadia dezeiten jutea, eta orduan ez da personalidade bat, ez dakit egia ez dan zerbait sostengatzeko. Orduan itean da, barrungo egi hori ateatzea, berdin da ezatia, bildurra daka, zatikan batzutan hori da puntua ezatia, beldurraz naho, beldurtuta naho, ezin da ukatu, eta orduan, egi hortatikan juteza tiratzen, eta da honai nola baite erantzun bat ematen. Amaia, eta iritsiko da momentu bat guk eriotzan naturaltasunez biziko deguna? Ikuste baiez, baina handikan prozesu bada. Zeratik, niretzako ez da prozesu individuala bakarrekan, maitana baizik eta gizarte prozesu bada. Orduan, guken, bai elkartean eta bai, mundu hontan sartuta gauden, elkarte eta instituzio askok, iruditzen zaigu dela elkarrekin inberreko bide bat, bai individualki, baina individual hori gero gizartea ematia, eta gizartea lanketa bat iten nahi da nainen hori ere dijua individua. Gero eskoletan are lan asko iten nahi da, eta orduan ikuste dela ikaragarrizko gai transversal bat, eta orduan agente desberdinak behar deula elkarrekin lanian, gai hau geotan normalizatu eoteko.